gizonari, alako egoera bitxian emanaren estudiorako bere jarrera kulturera eta sortzaileari, aldarrikatzaileari, eta eskerro baitera Asier Lopezi, Argiako kazetariari, 2018ko uztailean, Elkanoren mundubira, zer dugu ospatzeko, zer dute eskutatzeko, erreportaje bikaina argitaratu zuen, eta indartzen ari den diskurso ofiziala mahai gainean eta zalantzan jarriaz. Arrezkero, itzaldi ugari eskaini ditu, gaiarekin lotutako erreportaje luze eta labur gehiago idatzi ditu, baita esklabisten aurkako mugimenduaren inguruan ere, eta baina ba, ela gaur zer esaten digun. Nik ikusten duzue, tabla honetan, ez dakit atzeko ikusten duzuen, baina jarri ditut, eskatu zira Maritzek, ba, garai horretako personajeen loturak egingo dituen, gordora jarri ditut Elkano, Legazpi, Juan de Zumarraga eta Andres de Urdaneta. Kolore horiarekin datoz hasieran jaiot urtea, konturatzen mazarete danak daudere ikurrekin, Elkano Letari, Legazpi Zumarragan, Juan de Zumarraga Durangon, baina abizen horrek ematen du aditzera arrazoren batzuk eta Vilafranca de Oriakoa Urdaneta. Gero baitere Azpian kolore horiarekin berriro ze urtetan hil ziren eta nun, eta bitxia da gazteen Elkano hil zania 40 urtekin, Urdaneta 60 urtekin, datak ondo bat daude, ezta? Legazpi 70ekin eta Juan de Zumarraga 80ekin, nahiko zifra borobila guztiak. Eta behin azizkero gero beste koloretan datozen horiek ba, zergati diren ezagun, ba, espedizioak garai hartan behin ba, Amerikarako bidea aurkituta eta imperio Europako indartzuena izanik, ba, abiatu ziren mundu berriaren konkistara, ezta? Eta lehenengo hasi gaitezke eskerrean Elkanorekin 1929 Moluketaruntz, espezien uhartetaruntz joan zen Magallanesen espedizioan, mundubira eman zion, alabearrez, portugesetatik iesita ezekitelako bestaldetik bueltatzen, eta hor oraindik Elkanok bakarrik eukizuen harremana Urdanetarekin, eta izan zen, begi ikusten baduzu Urdaneta azpian ere kolore berdez dator 1522 Molukak, eta Elkano 1525 berriz Moluketara. Hor, Elkano hil zan, Ozeano Barea pasatuta gero, Magallanesen itxasartea pasatuta gero, eta Urdaneta, kontuak egiten badituzu, 17 urte inguruko mutiko bat zen oraindik, baina lortu zuen ailegatzea Moluketara, han ibili zen 10 urte inguru portugesetatik iesi, preso, portugaldarrekin bueltatu zen lehenengo Portugalera eta gero Gaztelara, eta segituan beste proiektu baten sartu zen, eta barriro Elkanoren gana joaten bagara 1525 berriz Moluketara joaterakoan hor parte hartzen du Urdanetak, eta hori da beraien arteko lotura. Beste hirurak, Legazpi, Juan de Zumarraga eta Urdaneta, ba, Urdaneta behin bueltatuta hasi zen Ameriketara joan zen, nahi zuelako beste espedizio baten abiatu Filipina, Txina inguru horretara, ezta. Urdinean datoz, 10 urte lehenago, urte berdinean, 1528, bai Juan de Zumarraga eta bai Miguel López de Legazpi, joan ziren Nueva Espainara, Mexikora, zehazki, eta han ezagutu ziren, badirudi aurretik ere ezagutzen omen ziren, zere Juan de Zumarraga ibili izan parte hartzen sorgine izan, hemen Euskal Herrian, eta horretaz gain zenidetza ere nonbaiten egon daiteke. Bueno, eta gero, Juan de Zumarraga ikusten duzu gotzain, inkizidore nagusi, besteak beste, hartzapazpiku baitere, izan zen, eta, bueno, ez nahi luzatuko, Legazpi funtzionarioa, batez ere idazkari, eskribano, instituzio diferenteetan, aberastu zen,
inkisizioko idazkaria izan zen baita ere, eta gero ja Filipinetako ekspedizioan adelantado, armada buru, gobernadore, eta ez dakit zenbat titulu eukizituen. Eta hor, dijoa baita ere, 1964an Filipinetara, Urdaneta, Carlos I-ren presiopean derrigorrez, engainatuta, esaten diote Ginea Berria konkistatzera dijoa zela, baina errealitatean Filipina ziren helburu, eta ja itxasuan aurrera dijoa zela esan zioten egia, baina ja 1965an ailegatzerakoan Filipinetara ospa egin zuen da bueltatu zen Mexikora, zuenan geratu nahi, inundik ere, eta gainea ba, bide ezaguna bihurtu zena, berak aurretik egon zenean 10 urte inguru, ba, badirudi jakin zuela nondin orazi joan, ez? Bueno, eta ba, horixe ez dakik gehiago beste zerbait esan, aipatu ditut hor azpian Loyolako Inazio, Xabierko Francisco, Lope de Aguirre, Cristobal de Oñate, Miguel de Okendo, eta olako batzuk badaudelako epe oso berezia izan zelako, gogoratu 1912an Nafarroaren konkista, 1921an nola Nafarrek Euskaldunek rekuperatu zuten Nafarroa, Iruña eta guzti hori, baina azkenean aurten izango dira 500 urte noaineko batalla gordinarena, 5.000, 6.000 hildakoekin. Eta gero jarri du beste taula hori biztanleak 1930 inguruan aurkitu nuen nonbaiten, eta bueno, imaginatzeko orduko sarraski egin zutenak ez ziren asko, zeren Ertamerikan 40 milioi inguru ziren, eta mende baten ba, geratu ziren laurdenera murriztuta, ez da, genozidio benetan latza. Eta azpian jarri dut elkanobira.eus, segurozko Asierrek ere aipatuko du, baina bueno, norbaite baldin badauka kuriosidadea gai honi buruz sakontzeko, ba, elbide horretan badaukazue ezagutzen ez duenak, ba, informazio sobera. Bueno, eta besterik gabe, Asierri emango diot hitza. Ah, oh, jefe. Kenduko dugu hau besta, pantalla gako duzu. Hola, ze. Hau libre dago? Bueno, ba, eskerrik asko zutea, ez? Fondo zurreko bakere bai. Osa, raroa dago. Oletzein beharra, hain urrun. Kedik asko, zeak, akintzanako titanei, honen azazte. Eta eskerrik asko, bai, alazte arredatari, ba, nien begon analizateko, ba, gure bizamen zaintzaz arduratu denari gaur. Eta, bueno, itzaldia oin dela, ez asko arte, pandemia tarteko, oin dela urte bete, elkanari buruzko itzaldi hutsa zan, edo behintzat, ba, bakizue, ba, 500. urte horrena beteko dela, bete da orain, abiatu zirenetik, eta laizter bi urte barru, abeteko da, itzuli zirenena. Eta horren inguruan, ba, sortzen egin diskursoak, eta, bueno, pizkat, adentinek azaldu du. Baina, tartean, ba, hainbat itzaldi emanda, gehi argian egin ditugun artikuluak, ba, beste referente batzuk ere helduz eskiguz, Elkano, bueno, aipagai dakagu, ba, mende horrena delako, baina denok edo herri guztietak ate bere Elkano, edo bere, bueno, ez daguna den enpresa gizon humanista aurkitzaile eta, bueno, diskurso hegemonikoak jartzituen etiketa horiek dazkan baten bat, eta orduan, ba, gehitzen joan gara, eta Elkanoren adibidea erabili, ba, horren inguruko, edo zin personaje izan zitekena, Legazpi izan ziteken bezala, ba, horren inguruan, ba, mende horrena etortzen dela, normalian alako data zehatzetan pizten da, pues, bueno, horren inguruko makinaria guztia, baina horren inguruan sortzen den eztabaida eta sortzen den argudiak oso, bueno, baliagarriak izan daitezkelako, orduan, ba, horiek batzen joan gara, eta gero tartean gerartatu da gauza zoragarri bat, eta zen dela Black Lives Matter, erren mugimenduak, ba, bueno, hemen, ia. Zer esanik piztu ez duen kontu bat, ba, herrialde anglosaxoietan batez ere, ba, bueno, badakizue, ba, zenbat eta zenbat kolonialismoarekin eta esklabutzarekin lotutako ikurrak,
ba, eraitsi edo behintzat ezbaian jarri dituzten ba, dekolonialitateaz hitz egiterakoan. Eta gero, bueno, aipatuko dugu hori, baina hemen hori nik uste aipatu behar dela, eta behintzat eskerrak hoiei, ba, mugimendu feministari, eta arrazializatuen zareari, haie direlako dekolonialitatearen gaiari, ba, bueno, heldu diotenak eta lehentasun handiz ba, jorratzen ari direnei, ba, ba, oin dela bosteo, no, laureo, no, irureo, no, urtetako gerta ere, gaur egunera arte, gaur egungo goerara arte, ekarriaz, eta zirkula nolabait itxiz. Orduan, ba, ba bueno, ordea, aipu batzuk, beti gustatzen zeskidenak, ba, ba, Idoi Arrieta Alkanai Bebirako kideak esaten zuena, mitoen inguruan, ta astura, ba, ba, gaur egun memoria eta egiren etxain nagusia direla, eta bekoa, esango nuke sarrirena dela, baina ez dakat oso garbi alentzun nuen behin, eta usten dut, ba, oso pertinentea dela orain azalduko duguna azaltzeko. Historia erakurtzen dugula etorkizunerako ditugun asmoen arabera. Asmoak orain eta hemen, norbera dituenak eta talde gisa edo pertsona gisa. Estatuak eraiztearen kontu hau ez da bat ere berria, ba, Zapatistek adibidez 1982an altxamendua baino bihurtu lehenago ja ari ziren urriaren 12an ba, Diego de Mazariegozen estatua ba, eraizten edo Angolako independentzia bueno, Angolan bertan 1975an ba, kolono portugesei izkinetako monumentu askore eraitsi zuten edo 1936ko gerran Bartzelonan anarkistek ez bat, ez bi, ezik eta asko ba, esklabutzarekin negozioa egin zuten hainbat enpresariren estatua bota zituzten, baina tartean gertatu da, eta oso urrun joan gabe, ba, Blas Alimaterren kontu hau guztia, ezta? Bueno, hau da bidez, Cook kapitaina, Australiako ekialdeko kostaldea, Zelanda Berria eta Hawaii esploratu, esaten dute, esploratu zituna, ba, kolonialista hutsa, eta horrela utzi dute bai Ingalaterren eta baita Australiako zeatan, hau nola kendu izan zuten momentu batean nuen dela urte batzuk. Churchill, bueno, ezagutuko zue, ba, esaten zuen, ba, mundua elkarren artean borrokan aritzen diren arrazek osatzen dutela mundua. Arrazakeriaren definizio garbiagorik agian ezin dugu topa. Hau, bueno, Londresen uste dute bere estatua bat. Hau da, Leopoldo Bigarrena, Kongo bere kolonia pertsonala zela aldarrikatu zuen Belgikako erregea. Hala, Wellington dukea, argazkia mundiala da. Wellington dukea Eskozian, uste dut Edimburgo ondala. Hau da, Robert Biscuit, ba, Henry Dudas esklabo jabearen semea, Edimburgon. Hau da, Robert Millingham, London, esklabo trafikatzaile bat. Ingalaterran movida guztia eta gero, erabaki zuten zerrenda bat egitea eta esklabutzarekin izan duten, harreman izan duten ikur eta estatu guztiak berpasatu eta horiek ordezkatzea. Gero ez dakita hori batzuk egin dizutzen, eta hau ez du kendu herri mugimenduak, hau kendu du, pues, udalak berak, ez da, hori irudian da ona. Gero pandemia onda, Brexita onda, eta, bueno, ez dakite arau hori, edo agindu hori nolatan geratu den. Diego de Godoy, militarren estatuari burua moztu, eta 16. mendean Espainiarrei aurre egin zien, ba, Muruzagi Maputxaren estatuari lotu zioten bere burua, Maputxek. Ze, bueno, aipatzen ditugu hau gauza berria izango aldiz bezala, baina jatorrizko herriek hau praktikatu dute, claro, lehendabiziko biktima direnen aldetik, ba, beti, edo bali izan duten, nen neurrian, ezta? Hauek ere Maputxa dira, Gualmapuko Temuko irian, Pedro de Valdivia konkistatzaile Espainiarren omenezko estatua, hau da, ondela, pues, sortu bete terdi. Hau da, Misak herria Kolombiakoa, ba, Belkazar Espainiar konkistatzaileari, ba, bueno, ba, burua moztu zioten, eta azoko lotura, bueno, polita esan behar nuen, baina bere izan zen, bueno, ba, Ekuador eta Kolombia artean lurralde zabal bateko ba, gobernadore, baina tartean beste lurralde batean zegoen
Pascual Landagoikoa, hor albokoa. Arabo Koartangon jaiotako konkistatzailea. Eta haien artean borrokan aritu ziren lurralde horiek norena ziren, noren menpean geratuko ziren ebasteko. Irabazi zuen izan zen Belalkazar hau eta besteak Koartangoko gure Pascual Landagoia izan baliz, ba gaur egun Misakek Koartangoko horren estatu eraitsiko zuten, baina garai hartan haien borroka potereren ondorioz beste hau izan zen. Kolon, honetaz ez dugu agian asko hitz egingo, ez denak ezagutzen duzue, hau da Minneapolis eta Boston iria. Hau ere bai, segia esan Kolon izan da, ba, jomuga nagusina, errezena, ezta, denodak izkigun arrazoiren gatik. Honea akarrita hori da beti, bueno, tartekateatzen da, bat, ez? Kolon aipatzen dugunean beti Bartzelonako estatua aipatzen da, ba, beti tarteka eta urriaren 12 heltzen denean beti, ba, ateatzen delako bueltan, tan behintzat eskatu izan dute behin baino gehiotan hori eraistea, Antonio López esklabistaren zera estatua, ba, 2018an eraitzi zuten, edo kendu zuten, bezala ze. Eta hoda, eta segurazki denok ikusi duzu ez, nahiko ikurri izan da, eta hoda, Edward Colston, bere estatu, azta, ba, Bristolen. Ze, Colstonek, dazka, ba, eskolak, ospitaliak, auditoriumak, Colston opila, bere izeneko opil bat, Bristolgo aitaponte ilustrato bezala. Eta diru asko utzi zuen ere, ze hau guztiak horregatik gero deitzen diote ba, filantropoak. Ba, Bristol garai hartan, Bordele, Cádiz, Sevilla eta esklabuen trafikoan ba, gune nagusietako bat izan zeloko. Colston da gure matia, ondoren aipatuko dugun bezala. Agian batzuk ez duzu ezagutuko, baina Colston zen matia bat, baina oandik eta bestiago, zen dezagun. Eta gainera horren bitartez jabetu ziren, ba, 2015 arte, 1893-tik, zor publikoen interesetatik, 20 milioi libra, ba, ordaintzen egon direla ingeles guztiak zergen bitartez, Colstonen esklaboak momentu batean askatzearen truke estatua garai hartan ordaindu ziolako zion dirutza hori, denak egon direlako ordaintzen, orain dela gutxira arte. Eta jabetu dira, ba, orain dela 4 urte, 5 urte. Bai, HT-arekin orain gertatu altza egon berdina, behin eginda nola denok ordainduko, edo Lemoizekin egin duen bezala Iberdolaren zearekin, zerga txiki horrekin, ba, horrela, eunta, posen bat urte, eunta pik urte. Iztugarria. Osa, nahi dugunean egin esklabotzerekin nolabaiteko lotura, batzutan ez duzu ezta datuak bilatu behar, baizik eta gaur egun ere esklabotzaren ondoriak ordaintzen aritu direlago. Eta nire dakarrita esklabismoa, ba, bueno, Euskal Herriko historia liburutan gutxitan aipatuta ikusiko duzu, baina azkenaldiko ikerketek, ba, bueno, agerian utzi dute, agian deserosoago zaigun errealitate bat. Eta batetik da, hortan ez nahiz asko sartuko, borka hortaz hitz egitea badago, hemen Euskal Herrian bertan egon ziren esklabuak, eta hortan gero eta gehiago hitz egiten ari da. Baina, bestea eta bestea bai dela brutala, da, ba, bueno, ba, haie izker, esan daiteke labur bilduz, dazkagula lehengo armarriak eta oraingo industriak. Munduko liburua zen Sevilla hartan, 16. mendean, ba, Javier Ortizek egin duen ikerketa jasotzen duen bezala, ba, euskaldunak ziren esklabista totalak eta poliedrikoak. Administrazioan hasita edota itsas gizonak, kontadoreak, tesoreroak, bankarian, elizan, inkizizioan, epaileak, errelatoreak, alguazilak, ziarrear eta urre saltzaile, hermandadia sortu zituzten. Bueno, oso grafikoa eta adalako ikarkiatei esker, bestela ez ditzateke horretaz iaia itzein got. Ba, kontuan egin Sevillatik Amerikara
eta Cabo Verde, Guinea, Angola eta Sao Tome bahitutako pertsonaiek, ba, 10.000 esklabo inguru garraiatu zirela, euskaldunek garraiatu zituztela, kalkulatzen duela ikerketa honek. Eta hemen ez da iaia honetaz itegi, baina azten zailan gu, ni kasetaria naiz. Ez nes historialaria, eta baina argitaratuko, edo, bueno, erakutsiko dizkizuen adibideak, atera ditugu, pues, egun batzuen bueltan egin dako, bueno, ikerketa ez, da, bizkat, aztertzea kurra eta gona, batetik irakurri, bestetik, eta gure egun horiek, pues, ze kaletan, ze plazatan, ze lekutan dauden, ba, behiratzea, falta dira, pilo bat, baina lagin bezala nik uste dut, ba, erakuzgarria. Eta hau da, lehen aipatzen dizuna, Colston Bristolen bezala, hau da, Matia. Donostiako Matia kalea, Matia fundazioa ere badago, eta Matia zan, Jose Matia Calvo, esklabista, kalkulatzen da, egun eta hogeita lau mila, esklabo txinata, Kuba, Peru, Panama eta Puerto Ricora garriatu zituela bere garean, eta jakina, horietako gehienak, bidean hil ziren, zekareatako bideak ere, bideak bakizun nolako ziren. Laurien ere kale badaka. Hau da, Donostiko antiguo kale. Nagusia, baina. Donostitik atera gabe, hor dago, Kolon ezkerrean, Kolon kalea, eta eskuinan gehitzoko Kolon kalea. Kolonek Amerikara hain du, bueno, eta jakin gabe, eta hilzain jakin gabe, hori gozela. Hirugarren egunean, Lurra zapatuta, hirugarren egunean, alase zion bere egunerokoan. Con 50 hombres podría someter a todos ellos y obligarles a hacer todo lo que desearan. Hirugarren egunean. Gero beste bidai batzuk egin zituen Ameriketara, eta hirugarren bidaian bertan, ja, Kolonek 1600 esklabo zetetako itxasontziak bidali zituen Espainia. Donosti digata gabe, hau da Karakasko Errege Konpainia Gipuzkoaren kalea. Karakasko Errege Konpainia Gipuzkoara da, bueno, 1900 jarria, kaldiari izena. Uztut, amaran dago da. Errege Konpainia hau da, 1800 mendean bueltan, garri hartako euskal kapitalistek, gehienak Gipuzkoarrak, bueno, zokaten botere egunen nagusietako bat, eta gakoa, betez ere, Venezuelako kolonia espainiarraren kontrolean, eta bera pilatzearen monopolioa iaia kontrolatzen zuen. Ikusteko ze eztabai dago, bero zatuko gara, gero, hori dela gutxi, eztabai dago da, ba, kalen, iztenen, edo, menkatura, ninguen hori da zibar diren, talako kontuak, bueno, ba, dibidez, kalen ingurua, eta horretik, aipatu dugun kolon kalearen ingurua, ba, atxegilduren proposamena zan, Karakasko esan beharrean, Karakasko jartzea, eta Kolon zere beharrean, karekin, ez dute, gainera ez dute horrela onartu. Baina hori da, batzutan, hauen inguruan dagoen, pues, ez dagoen, tamales, edo, hala. Hala, Santurtziko murrieta, udaletxe parean dagoen unesko eskultura, esklabista jarri, bati jarria, Cristobal Murrieta, esklabo txinatarrak Perura importatzeko zubia zana, Matiaren bitartez. Hau da portu galete, Nerbio itxasarrean, ba, kale garrantzitsua igaratzen dugu hortik, eta Manuel Calvo Agirre Kubako lur eta esklabo jabe handienetako izan zena, omenez. Hau da, batu nuenean, hau da Portugaleten bertan. Dakasute dau kale, bat da Elkano, beste da Pizarro, beste da Cortez, eta gainerakoa, Kolon. Horti pasatuz gero, ba, internazionalismoa ezabatuko zaizu, bi segundutan. Hau da, Basauri, Hernán Cortez Plaza. Hernán Cortezen inguruan ez du zeingo denak ezagutzen da, espero, Mexikoko konkistatzaia, beste. Hau da, Bilbon eta Bermeon, Alonso Ertilla, urazo Bermeakoa zituen, ez da Madrilen jaioa. Hau da, Mapuche nazamenduren aurka
aritu zena Espainiako konkistatzaileen, kolonizatzaileekin batera. Hau da, Oñatiko Unibertsitatea eta Rodrigo Mercado Zuazolaren omenez dagoen bere parte hoia. Gaztela konkizizio gorenaren kontseiliko kidea zen, dirutza handia bildu zuen errei katolikoek judulei konfiskatutako ondasunetatik. Dirutza horrekin, ba, beste filantropo bat, ondoren, ba, bere herrira eta kizten bat dirutza eman eta horren bilarte sortu zen, ba, gara hartan, ba, Buse Europan, bakarrenetako zin, unibertsitateko hau sortzeko, eta horren omenez, horrein dik, ba, oso maitatua, komentzartea. Hau da, azpeitiko Zoriazuko San Sebastián parrokian, hori da, Nakola, Zelola, edo Zenez de Lola, ba, bueno, beste pilfarrorekin batera ditu zena, ba, Cajamarcako Zarraskian, 4.000-5.000 lagun artean egitzituzten espainiolek ere arratsalde bakar batean, abenturazale humanista, hartzen zuen bere hilarrean, eta bueno, oain dela gutxi zahar berritu da, ze eskerreko itxura lehentzekan, eta gero, pues, artean, zeskan barko lanak, eta, bueno, ba, bezbizkunde garaiko barko lan, neko, santa, garrantzitsua da, neko, nahi beste aztakiria egin tagero, egin behar duzuena da, zure buruak, zeperak bere buruari egin zion, oferetu zion. Zure buruari egin, artelan politen bat, ze ondoren egin duzun guztia, zurezki beste maila batean geratuko da, eta benetan garrantzi hartuko duena da, arte. Zer egin behar den horrekin, nola, hori ez da behar duzeko, nahi beste. Baina, beste alde hau askotan, hau batean geratzen da, eta gaira, bueno, hau da bat, baina azteitin dago, hau da, itzaldi oso baterako azteitiko zertaz egiteko. Hala, Iruñan, Birrei Armendariz, eta eskuinan Urtsua, Juan de Urtsua, Pedro Urtsua, gato konkistatzaile ezagunaren kalea. Urriaren amaian, ba, migratzaile movimenduak eta bueno, beste talde batzuek, ba, kendu zuten plaka, eta beste batzu jarri. Jarri zuten, gore irla, gore guarta, hiru mende baino gehiago, esklauen merkaturik garrantzitsuena izan zena, eta bestean jarri zuten, Txitareros, hori zela jatorrezko herria, kolonizazioaren aurretik, han bizitzen jatorrezko herriaren izena. Pena da, hori egin behar izatea, eta erdarazko erdara erabiltzea horretan, ze hortaz ere hitz egin dezako. Hau ez da hain atzera jume harra, baina hemen dela gutxe atzera dugunez, pues, beti nik uste merezik duela. Gasteizko kale bat, dakana, ba, Jose Kadena, eletan, pitia zen jaioa, ba, euskara jugo bat. Zuzenean horrei euskarazko izena jartzea da Julian Zulueta duko esklavista handienetako bat izan Herriki Arabako Aldundiak bere retratua erosi eta erakusketa jarri du zera, enpresariaren inguruan, enpresari deitzen diote esklavista izan zenari. Domingo Hernández Irala, el diario vasco que se te sume sana, el padre de Paraguay. Hau ek padre que se te utenean da, han inor bizikos baliz bezala, lurralde horretara heldu, eta berak sortu izan baliz bezala Paraguay. Bueno, hor dago Bergara, oso que ez ba nahiz. Hau da, Juan de Zumarra, que bueno, ya, Juan de Tine Garpatu du, bueno, zorro ginez izten prozesetan parte hartu zuen da, Mexikoko lengua espikua, tatuan mondakan estatua eta movimendu feministak batutan baliatzen du alako gozak eta iteko. Txurruka, Espainiako itxasarmadako kide loriatxua mazortzea horren mendean, Espainiako kolonien defentsan eritutakoa, Mutriko Falkati izan dakoa, eta gaur egun, ba, Mutrikuko udaletxaren parean dagoena. Bueno, Loiolako Ignacio, kontatuko dizuet, ba, Nafarroko estatuaren defentzaileen aurka aritu zena gaztelaren ekin batera, soldadoa zelako, eta gero, behin zaurituta gero, aburratu zitzaio, ba, kolonizatzaile religiosoa antolatuen, talderik antinateko da munduan sortzea, ba, Jesus Kompainia edo Jesuitak. Eta, gara, patroi handia.
Eta da, Gipuzkoako Diputazioa, Donostin dagoena, eta bate bost ilustrea. Eta atzeko ez dute dituzte irakurriko, baina daude, ba, bueno, ba, Urdaneta, Elkano, Okendo, Lezo, eta Legazpi. Bueno. Hau da, nire uste apalan, ba, Euskal Herrian dako mirainik handienetakoa. Osea, benetan izaldi bat gutxi eta fondarko du nuke hemen atzeako kalean dago, baina da, baina ziko aldiz ikusi aldiz handu. Bai, kokapena gati, nik iruditan nekan ikusi da, baina nik ikusi denean, udaletxe parean, jarrita, erdi-erdian, udaletxeri behira, tamaina hortan, eta iradukitzen duena, izan txuri armatu bat, botazpian dakana, ba, jatorrizko herriaren irudikatzen bat, deitzen ezala baki batu gukea, idodo estatu indigena den burua. Eta atzean, euskeraz, ausarta, zuzen eta bihotz handikoa dana, ba, ba, bueno, ez dakite, hobeto da burritu daiteken, zelden, kolonialismoari gora sarre egitea hemen eta orain, eta maiere, ikusten bat zuen, nahiz jarri zan, bat, egon nahiz pizka begiratzen, ba, ba, laro gaita mazazti, idazten, da, mia sortzion da laro gaita mazazti, mia sortzion da laro gaita mazazian, hasi zen, Filipinetako irautza, mia sortzion da laro gaita mazortzian, Filipinak independizatu espainiolen gati. Alako estatuak eta kale gehienen jatorria, justo bat egiten dute, Espainiaren batasuna ez baian da honen. Koloniak galtzen hasten direnean, edo behin kolonia galtuta, nola bai, batasun sako santu hori, ba, bueno, kolokan hasten denean, alako personaiak, orain bezala, oso gara agarriak egiten zaiola, zaiola Espainiako nazionalismo hori, ba, haren loria eta izan zirenaren horren, ba, erakuzgarri jartzeko. Bueno, azkar dago, gala, Okendo, gitarra, Donosti. Ah, bueno, oitura dakat joaten izan erriko mapa pizka behiratu, eta hori hartu marra hemen atzian, hartu dezakezu Okendo kalea, gero Txurruka kaletik pasa, Elkano kalea jarraitu, eta pizka tarre dago, Legazpi kalea dago. Nago, zuek, hobeto, ezagutuko duzue. Eta Legazpi kastetxe dira, ez? Eta inigo dago jola kale bat, ez? Eta izla Filipinas, ez? Blas de Lezo, Blas de Lezo, hor Gipuzkoako handi, handiki bidako bat, hor fratzaden agertzen dira, Blas de Lezo izan zan, katalanek diada ospatzen dute, principateko katalanek diada ospatzen dute, Blas de Lezo biatutako izasarmada, bombardatu zuelako, Barcelona. Egun hori da, haien independentzia nazionalaren edo larrakeben nazionalaren eguna. Eta hemen, ba, eta bixo. Urdaneta beste estatu bat dela, bueno, ausolotzarako irudikatzen duen guztia batik, bueno, Valentinek pizkaleza azaldu du, militarra, bizkizona, Moluka konkistatzeko, ba, espedizioan parte hartu zuen, eta, bueno, Pedro Alvarado konkistatzailearekin ere bat egin zuen, beste, baina honik bat egiten du, beste batzuk egian ez dira hain horrela, baina egian bat egiten du garai hartako Espainia konkistatzailearen irudi nagusirekin. Erdia militarra, erdia ediz gizona. Baina bila bat ditu oso honu. Baina bat falta zaigu, eta ez dugu aipatu, eta bada izaldiren arrazen nagusi eta da, ba, elkan. Oain dela gutxi, Michael Zeuske, zuta Alemania da, Suiza, baina zelantza dakat, liburua alemena da. Liburua egatzen du, katakrakek itzuli dugu erbara, eta, bueno, oso interesgarria, nago, pizkat, gehiago zakon duen gozu, eta beste aipatzen du, ba, Elkanoren mundu bina, Magallanes hasitako bina hori, eta Elkano burutu zuen bina hori, harreman historiko ez duan jarri zituela, kolonialismo europarra, masa esklabota, imperioak, eta kapitalismoa. Zebitai haiek, aurkikuntzak dituztenak edo munduari gueltak bezala definitzen dituztenak, ba, monarki absolutuak indartzeko oso bale garrek izan ziren, edo alentriatak saltzen dizkiguten, bueno, aventura komentzortean horiek, ba, Estatu Nazional Europarrak, zendorteko, ba, ezinbesteko oinarri izan ziren,
eta konkistatuko lurren mapa, ba, goitik bera aldarazi zituen da. Hori ikasi egiten badiagu, baina ikusten badugu gure markeen duena, eta adibidez, esaten duena da, Gipuzkoarrok garela, ba, Xabier Lete eta Mikel Laboa, Jose Miguel Landiaran, Edurne Pasabat, eta Juan Sebastián Elkano. Hori da, dagoen kontua. Arten dugunean mito bat, edo sinistu nahi dugun bertsio bat, geuri egiteko, etorkizunera, proiektatu nahi dugun, hori, gaur eta hemen, salteko. Guk, Elkano, baliatu dezakegu internazionalismoa lantzeko, edo baliatu dezakegu, globalizazioaren onurak, enpresen bitartez, azalteko. Adibidez. Eta hori bezala, pues, iaia nahi duen guztia. Ze, ikusiko duzunez, sorten egin diskursoen arabera, balio du, hau esateko, eta beste. Baina, kasualitatez, leku jatin batzutatik, beti mezu, bera, etortzen da. Eta askotan, bueno, ba, adibide jakin batekin hobetu lortzen da dana. Zakit ikusi duzuen, ez baiten, ete ben ja eman dute. Animaziozko filme bat, Disney tankerakoa, normalean bideo jartzen dut, baina gero eta datu gehiago sartzen nahi nizenez, ez dut nahi, kriston txapa sartu eta ja, neko txapa sartzen dut. Non protagonista dien oso txuriak eta oso aventurazaleak, eta bidean topatzen dituztenak, bakasik, onena esan daitekena da, atretzo, abentura sale horien, atretzo esala agertzen dienak. Batzu dira azal ilunagokoak, ona dira azal txurikoak, eta gainera Elkano ligatzen du, hango indigena batekin, dazkana, bakizu Disney egite dituen kurba, emakumeen kurba ezinezko horiek, ba, horietako batekin ere ligatzen du. Bueno, da, hau ikusten bazu, edo ikusten bazu Pocahontas, edo ikusten bazu beste Busca del Dorado, eta dena dira patroi berekoak. Da, bueno, hartu historiaren zati bat, eta zu moldatu, ba, aventurazko filme, eta kasuntan, umei begirako filme bat. Bueno, hori hemen egiten ari ginen bitartean, diru publiko zordainduta, jakina, Filipinetan, hau da, ba, adibidez, 3 milioi jarraitzaile dituna Twitterren, adibidez, adibide bat, hartu dut hau. Osa, irudikatzeko ez dela eztabaidatxo bat, han, maila nazionalean, eztabaidatzen ari ziren, ia filma ora debekatu zinemetan, ala ez. Zergatik, ba, dena bezala, gure begiradaren arabera interpretatzen dugulako historia. Eta, karo, zuzarenean, protagonista, txuri, hoien, boten, azpian, geratu dana, edo zure independentziaren galeraren lehendabiziko guna bezala, aldarrikatzen duzuna, edo sentitzen duzuna, ba, klaro, filmaberak beste kolore bat hartzen du. Eta, sinadura bilketa, sarean egurra eman zuten, honekin zer egin eztabaidatzeko, Filipinetako gobernuko eledunak ba, zinematatik kentzeko aztertuko dutela aipatu zuen, eta banatzailea ere onartu behar izan zuen, ba, berraztertuko zutela emititzea, ala ez, aurretik historialariekin, Filipinetako historialariekin osatutako ba, emanaldi baten bitartez. Eta hori guztia, Filipinetan gertatzen ari zen bitartean, hemen, ba, planeta bati, exoplaneta bati, Elkano izena jartzeko, Elkano eta bere ontziaren izena, Victoria, jartzeko ekimena zegoen, Nafarroko planetariumak eta Elkano fundazioak sustatuta. Bi mundu paralelo, bi mundu ikuskera paralelo, edo, bueno, antagonikoak, hobeto esan da, momentu eta garai bertsuan eta gai beraren bueltan. Eurozentrismoa deitu alzaio, edo, bueno, hori norberaren ikuspegiren arabera. Eta jakina, ba, bueno, Espainian alako eztabaidarik ez dakaten ez, bueno, iaia lekuri, Elkano Goia sarietarako hautatuen artean izan zan, eta gainera, bueno, ja jokaldea bolo biltzeko, euskarazko filme bazenez, pues tokiko MTV eta eta topaguneak emanaldi bateratua egin zuten tokiko edabide guztietan. Goienan, Baleiken Zumaia, bueno, tokiko edabide guztietan, zer eta,
batetik Elkanoren lehenmundu bira, eta bestea zan Gartxot. Bueno. Hoxe. Eta gien horrela ulertzen dugu, beste gauza ba, momentu bat hartuta, bi aldetatik begiratuta, Baketarian, lau edo bost urtean behin egiten den lehorreratzearen antzerki hori guztia, ba, nola, bueno, ba, etortzen diren amazazpi gizon txuri horiek, ze gaizki pasaduten, gero nola joten diren Espainiako emperadoren gana esateko munduari buelta eman diotela, eta berarekin batera kontinente bakoitzeko neska bat, neska bana eramate duten, hori oin bilduren azken legealdian aldatu dute, eta bain neska edo mutila esan deteke, lehen zan neska. Ozeania azkantzita, Amerika azkantzita, eta Europa azkantzita, bueno, hori egiten da Getarien bost urtean behin, eta Filipinetan egiten dute hori, baina oraindik eta jendetsuagoa, edo hori bezain jendetsua den, halako antzeslan luze eta historia, nolabait, beraien ikuspegitik erakusten duena. Ez da alarde modukoa da, hasik eta bueno, hori ikusten duen nola katzen duten Magallanes, Elkanoren nagusia, zana. Hala, pues depende nondi behitzen duzun historia, ba, zure mituak eta saldatu egiten dira. Eta Espainian, augustia, pues bueno, Espainian kentzen dute kamiseta, kentzen dute alkondara, eta etzen dute paparra, eta esate dute zer. Guzti egingo dugu, zuek egingo dugu, ba, El Hobbit filmaren produktorea izan dana, alako superproduzitan ibiliden batekin, ba, serie potente horietako bat, dirutza inbertituta, eta, esango guzti, filme baten orkespenean zel etxe ditute militarrek. Bueno, pues, militarra daude, Elkanoren mundu bira, den, ospakizunen antolatzailea delako, edo antolatzaile nagusitako bat delako Espainiako armada. Eta beraz, halakoetan, beti itsas armadako almirante bat hor ikusiko zuen beste telebista espainolako eta produktorekin batera, ba, Sin Limites izango dena, eta gainera da, Espainiako armadako kuartel generalian egin zuten aurkezpena, 25 milioi euroko aurrekontu duen serie horrena, eta bere biografian jartzen duna, filmaren ekoizlea da Bilbokoa, Miguel Menéndez de Zubillaga, eta hala zerio. Elkano da Espainiako konkistatzaileri garbiena, ez baitu alde negatiborik. Ez duen ezer txarrik egin. Aurkitzaile bat izan zen, heroi outsider bat, Blas de Lezo eta Don Pelaioren parekoa. Ez dugu lan historikorik egingo, aventura eta aziozko filma izango da. Hasiera batean filma izan bastun, eta azkenean, horrein, modan da duen, serien mod horietako bat izango da. Horrein, Elkanorei buruz esango ditu denak, saiatu, bueno, hau da, honi begira egiten diren irakurketak eta mezuak eta barrak, baina hori trasladatu dezakegu, lehen aipatu ditugun beste personaje hauen inguruan, ba, izan daitezken, ia, bostet esango berdinak, baina behintzat ikuspegi antzekoak. Elkano inoiz ez dugu ikusiko, ba, Pizarro edo Cortez, eskuinean agertzen diren bi irudi edo Margolan edo El Colón, bezala irudikatzen dituzuna. Ditugun bezalaxe, edo dituzten bezalaxe, bete esan da. Elkano beti agertuko da, ba, itxasertzari begira dagoen pertsona ilustratu bat bezala, edo, bueno, salako jaskera dotorekin, edo, inoiz ez duzu topatuko, honek ez topatuko duzu, armekin, arpilatzearekin, genozidioarekin, kolonialismoarekin, lotutako edo zein ikur edo jaskerarekin. Beti agertuko da horretan. Baina zintzen, Elkano. Nik ez du zalantzatan jartzen, eta hori ere aipatu behar da, ba, itxasbidai hortan eta bintzatik uzpegi maritimo batetik, ba, erakutsuitako trebezia, eta hor pasatutako penuriak, gozea eta eriotza, eta ba, ez denik aventura handi bat. Bere horretan testu ingurutik aterata, eta bakarrik bizipen, ez filma batean ikusiko dugun aventurasko filme hori, ba, oinarri historikoi begira, ba, bai, badu bere epikatik. Noski. Baina nahi eta eskutatzen, edo oso gainetik pasatzen dena, nik nahiago dut azpimarratzea, ze testu ingururik gabe, ba, nek ez sortu ditazkegu galdera berriak, bintzat gure errealitateari begira, baliogarria direna. Elkano, 1987an sortu zen,
eta Mediterraneo eta Atlantikoko ba, merkataritzan aberestutako itxasgizona zen bereita, eta herriko dirudun handinetako bat. Itxasontzi baten armadorea zen, eta iztelolari gehienen arabera, ba, ez dagoen egin aurretik, ez dagoen bidai honek ezagun egin zuelako. Ba, beste espedizio militar batzutan parte hartu zuen, Gaztelako erresumaren alde, horietako bat, Francisco Jiménez de Cisneros, inkisidorea burua zala, Ipar-Afrikako konkistetan aritzen zela aipatzen dute historialari gehienek, eta seguraski bai, Italia iparraldeko beste espedizio militar batzutan. Edo zelan ere, hau da, bueno, orain ospatzen edo gogoratzen ari direna, bidei hau, zergatik espezia garai hartan urrearen pareko balioa zuten espeziek, eta nahi zuten heldu, hor pizkat karratu horretan agertzen diren, espezien uhartea deitzen zena. Aurretik, portugesek konkistatutakoa. Baina Afrikako bidetik jundaz, da? Afrikatik bera, tarea. Eta horregatik, leku horren jabe izategatik Portugalgo erresuma, zan, garai hartan, ba, errege kristautasunaren erregen artean aberatzenetako bat, aberatzen ez bazen Portugalgo erregea. Alegia pagotxa ikaragarria. Gaztela berdina egiten saiatzen da, baina bestaldetik junda, bai? Bestalde batera, beste Magallanesek proposatu zion Portugalgo Portugalia hau egitea, ez duten lortu, ze Magallanes aurretik izan zen, bueno, bertzenario bat, Portugalgo erresumaren alde aritutakoa, eta beste zenbait konkistetan, zonalde horretan, ibilitakoa seguraski. Ez duten ez lortu, ba, Espainiako erre katolikoek baietz, eta orduan, bestaldetik jutea proposatzen dira, eta bueno, ala, 1519ko abuztuaren abiatu ziren 5 eta 8, nazionalitate askotako 423 gizton, horietako bat Magallanesen esklabu bat, esklabu malasiar bat, eta Elkano zan Konzepzion ontziko maizu. 3 urteko bidai horretan gertatutakoa inguruan ba, dokumentu batzu badira, tartean Antonio Pigafetta italiarrak eta Francisco Albo gaztelarrak idatzitako egunerokoa, eta gero beste, orain gero eta gehiago, ba, ateratzen edien beste iturri batzuk. Nekez, irudikatu dezakegu bidai hori orduko teknologiarekin egitea zer izango zen, itxasbide zehatzi gabe, eta bueno, pues, itxasontzi, egurrezko itxasontzi horietan, ba, GPS-eri gabe, alako goza bat egitea beste, eta alako itxaso ez ezagunetan, haientzat ez ezagunetan, ba, zer zen. Gorriak eta bi pasatu zituzten, ba, gozea, egarria, gaizotasunak, erasua, matxinadak, enbatak, baina haiek ere, garai hartako konkistatzaileen arte, antzera, gorriak pasarazi zizkieten, bidean aurkitutakoei pertsonak basapizti ala merkantzia bezala hartuta. Kroniketan jaso zutenez, hilketak eta bahiketak usu gertatu ziren. Lehendabiziko hildakoa adibidez, izan zen Anton Salomon, Magallanesek Brasilera heltzen direnean hor Brasilera, urkatu egin zuen. Segurenik, ba, Antonio Ginoves beste espediziokide batekin harreman sexualak izateagatik, eta segurazki, bera bortzatzeagatik. Antonio, bortzatutakoa, handi 4 hilabetetara bere buruaz beste egin zuen, itxasora botaz bere burua, gainerako itxasgizonen presioari ezin eutxiz. Hori lehendabiziko hildakoa ikusteko pizka ezin den giroa. Oso katolikoa ziren danak, oso, hori beti oso katolikoa dira, horregatik Santa Luzian, orgiak antolatu zituzten, aita indigenek, haien alabak eskaintzen zituzten marinelei trukean, haien tresna giluragarriak jasotzeko, ba, eraman zituzten aizkorak, labanak, izpiluak, haiek ezagutzen zituzten ba, gauza horiek. Aipatzen zutenez, orgiak deunen una edo zen doz. Eta espedizio hartako bi kleriko izan ziren tartean, Sánchez de la Reina berare bai. Argentina hegoaldeko Tehuelchekin, gaur egun Patagonia bezala ezagutzen duguna, hartu eman izan zuten lehendabiziko gizontxuriak izan ziren, edo lehendabiziko europarrak izan ziren. Eta horregatik haiek Patagon izena jarri zieten, gaur egun Patagonia bezala ezagutzen dena Patagon, hanka handiak zeskatelako haientzat erraldoia zirelako, nahiz eta, bueno, gero realitatean ez izan horrela. Horietako topatu zituztenen artean, bi gazteenak behaitu zituzten, gero Espainiara eraman alizateko erregearen aurrera. Eta nola lagin zuten? Pizkate irudikatzeko bai, detaile txiki bat.
Laban izpillo eta alako pitxikeri pillo bat jarri zizkieten eskuetan, haiek horrela hartu eta orduan baliatu zuten momentu hori eskuburdinak hemen gainean jartzeko, eta gero burdina beraiek oso ondo ezagutzen ez zutenez ere haientzat erakargarria zenez, ba nahi eta jarri zuten, deba, bueno, pues, hau ere burdina niretzako, eta beraiek, tegueltzek beraiek, hanketan bertan haiek paratu. Eta orduan beraiek espainolek aprobetsatu zuten izteko. Eta barkura sartu. Horietako bat goze greba zilzan handik hilabete batzutera, jateari utzi ziotelako beste ere hilzan bidaian. Eta emakumeak ere baitzen saiatu ziren, baina ez duten lortu, nahiz eta hilietako batekin, kronika jasotzen duen bezala, hilietako batekin gau bat pasatzea lortu zuten. Hori zer dan, ba, zuek esan. Por zirto, herrialde hori, Tegueltza ditzen zaio, baina berez dira Ahonikek herria, eta ergatiboa duen, euskararekin batera munduan ergatiboa duen hizkuntza bakarrenetako bat haiena, eta haien azken hiztuna, haien Fidela Bernat, bai? Erronkarierazko azken hiztunaren parekoa, haien azken hiztuna, 1900ko urtarrilan hil zen, Dora Machado. Osea, bueno, historia da, bueno, ez lo egiteko modukoak, enpatez ere 19. mendean egin zietena, ba, bueno, ba, Belgikara, Suitza, Alemania, Frantziara hartu eta eraman honea museotan bezala, baina bizirik, bai? Berago, hori da, haien urraldetan zeudelare, kroniketan jasotzen dutenez, hala esaten du, plantamos una cruz en la cima de una montaña cercana, hala San Julianen, Argentinan gara egun, a la que denominamos Montecristo y tomamos posesión de esta tierra en nombre del rey de España. Aliga, ondoren ez duten dugunean, hau, espedizio komertziala izan zala, edo esploratzeko asmoa hutsa zekana, bueno, ez da kronikadan ere, ez da oso garbi azaltzen da, zein zan asmoa. Eta gaur egun ospatzen ari dira, haie jarri zuten, ustez jarri zuten, gurutze hortan, beste gurutze hau paratu dute, eta ospatzen ari da, 500 urte, lehendabiziko aldiz, Argentinan meza katoliko bat egin zela. Bai? Ez nahiz luzatuko, baina, bueno, gero ja heltzen dienan Filipinetara, Juan Irland, bo, bueno, han, 50 eta kanoa, erre eta 7 lagun hil zituzten, Zebun Gaztelako erregeari menez egiteagatik Bulaia herri osoa suntxitu zuten, han hil zuten Magallanes indigenek, ba, hango jatorrizko herriko jendeak, ba, bueno, ba, haren horren erantzunez, Zebun gertatu zen, bueno, luzeta saltzea, baina Enrique Santa Maria historialariaren iritziz, han gertatu zena, izan zen, adin txikiko emakumeekin izandako sexu harremanak izan zituztelako. Eta horre piztu zuen, hola baiteko, bueno, aserrea, eta horregatik altxatu zean elkanotan parauen arka. Bueno, gero beste, ba, alako pasarte asko geratzen dira, eta gero, ba, behin ja elkano hartzen duenean besteak hiltzen dira, beste kapitaina, bai Magalla, ez da ondoren beste bat jarri zutena, por cierto, Magallanes ez ordezkatu zuen hori, San Juan López de Carvalho, beste portugues bat, beretzat hartu zituen hiru emakume. Itxasuntzira igo, eta beretzat hartu zituen hiru emakume. Itxasuntzien repliketako bat, egin gute, orain, Albaolan. Bukatzen dutenean orain egiten ari direna, itxasuntzietako bat, egin gute replika hortxe. Jakineko nuke, ia emakume horien, oiuak ere, ba, egurretan idatzita jarriko ote duten. Hortik jarrituta bidaia, ikustu zuen, Cabo Verde, nor, ja Elkano buru dela eta Espainiako estatura bueltan ari dela, Cabo Verden, eta jeke lehen aipatu duzun, eta beste, bueno, detaile bat ematearen, ba, Uztaiaren, 1522an gaude ja, 1522ko Uztaiaren 15tik 19ra, Amaiurko bataia egiten ari da, Nafarroan. Bueno, ba, bi egun lehenago, bataia hasi baina bi egun lehenago, Elkano esklauak erosten ari da Cabo Verden. Testigo batzuen arabera. Denak ez daude ados horretan, baina batzuek hala esaten dute, Cabo Verden geratu zirela, esklabo batzuk erosi, oso ondatuta zegoen itsasontzia, ura galtzen ari zela eta atxikatzen laguntzeko. Eta hala, 11 pasarte lasgarrien ostean, ba, heldu ziren Sanlúcar de Barrameda,
224 gizonetatik 18 baino ziren itzule eta hoietatik 4 euskal herritarrak ziren. Edo hori da historia ofizialak dionea eta Getaiko lehorreratzean ospatzen duten 18 gizon ikusiko dituzu eta hala da jasota dagoena. Bueno, realitatea da 21 itzuli zirela. Bidean ekarritako hiru indigenare bizirik heldu ez ziren eta historia eurozentristak haiek jatorri eta aurpegiri gabe utzitakoak soil dakizkigu espainiarre beraiek Elkano eta Amparauek emandako izenak, bata San Juan Cermeño, beste bat Manuel eta beste bat Francisco. Auskalo nongoa ziren, auskalo ze, bueno, haien ibileren inguruan ere aipatu daiteke gehiago, baina salto egingo du. Mundori buelta mateagatik, Elkano kondorengo askatu zion Espainiako emperadori, Carlos Bosgarrena. Irla hoien bidea segure egiteko, edo irla hoiek berak babesteko, asmo zuten Gaztelako armadaren beste espedizio batean, kapitain izatea. Alega, berriro itzultzen dien arrea, beraz jutea beste bat gehiago esala, eta kapitain berriro izatea. Moluketan kolonizatutako lurretan, gotorleku edo etxe bat berari ematea. Eta Santiago ordena militar eta erlijiosoren zaldun izendatzea. Ez duen horietako ezer lortu, 500 dukateko pentsio eman zioten, eta bere armarrian, gaur egun Getaiko sarreran ikusi dezakegun, primus circumdedistimi esaldia eman zioten. Hori guztia egin eta gero, handik hiru urtetara berriro bilatzen da Moluketara, baina oraingoan espedizio guztiz goiti berako militarra baten. Eta bidei horretan hil zan. Itxasoan batzuek eskorbuto agatik esatu dute, eta beste batzu, kapitainek eta ofizialek, marinelek, baino hobeto jateko eskumena zutenez, haragi hobea zuten arrai tropikala janda, horrek kutsatu eta ziguatera gaitzak ilomen zuen, eta itxasora bota zuten bere gorpua. Eta Elkanok bere ondasunen jatorria luzea eta bere iturri nagusietako baten bere testamentua, ze da luzea eta jatzizun dan azertzekan, hor oso garbi aipatzen du. Nire ondasun guztiak zerbitzu militarrean eta erregeren zerbitzura irabazitakoak dira. Berak ez du zalantzarik egiten zein dan bere egitekoa eta bere egitekoen ondorioak nondik lortu dituen. Entzuten duzunean, espedizio komertziala dela, hori askotan entzungo duzue, esan dezagun diskurso ofizialetik, agian testu inguruak gogoratzea ez dago eski. Hori da, 1518, 1515, Carlos lehenengo emperadorearen agintaldian, hori da, Espainiako imperioa. Komunero eta germaniarren aurkako altxamenduak erreprimitu zituen, Nafarroko independentzia berreskuratzeko saiakeren aurkara eritu zen, Hernán Cortés, Mexikon, Nuño de Guzmán, Tarasko imperioa Mexikon, Yucatán, Pedro de Alvarado, Guatemala, Tabar, Pizarro, Perú, Jiménez de Quesada, gaur egungo Kolombia denaren parekoa konkistatu zuen, Santa María del Buen Aire, gaur egungo Buenos Aires, Diego García de Morgerrek sarri zuen, Rio de la Plata inguruko zonaldori guztiare bere gain hartu zuten. Gara hartan, Espainiako imperioa denok ezagutzen dugunaren oinarria sarri zen, baina, kasualitatea, Elkano eta Magaia zen bidaia, testu inguru horretatik kanpoteatzen da, eta ematen du, nola baiteko, espedizio komertziala edo esploratzeko grina bakarri zuen zerbait bilakatu zela. Por cierto, garai hartako eskutua edo armarria hori da eskerrean dagoena, eta eskuinean dagoena dago egungoa, Espainiakoa, eta mantentzen den elementu honetako bat da plus ultra. Garai hartan ezarri zuten hori, plus ultra da arago jutea. Plus ultra, ultra, ultramarino. Garai batan egoten ziren denda horiek, Europatik arago, edo Espainiako penintzulatik arago, alegia, Espainia ez dela barruko lau ikur hoien lurraldea bakarrik, baizik eta mundu zabalean, garai batean izan dako imperioaren lorratza hor dago eskutuan bertan, gaur egun ere hortan. Beraz, adibidez,
atera da National Geographic eta Gipuzkoako Diputazioak emandako diru laguntza bat arteko batera duen agenda horretan aipatzen duenean esploratzeko grina, ba agian kontuan hartu beharko genuke aurretik aipatutako testu ingurua. Ba, ez gara asko sartuko honetan, hau da mundua bakizue bitan banatu zutela portuguesak eta espainola gara hartan, eta, bueno, pues, azkenean ez da behar handia izan zen, zeinen aztiran, Molukak, edo espezien uartea, gara egungo Filipinen inguruan daudena. Eta hain zuzen ere, horregatik, Elkano bera joan zen, marra hori ren beste aldea, alegia, non bukatzen den portuguesen lurraldea, non azten den espainoar imperiokoak, ba, beste konbentzio moduko bat egin zen, eta berare parte hartu zuen hor, ba, Espainiako interesen alde. Aipatu genezake ze ekipamendu eraman zuten, baina imaginatu ezakezu ze luzea da zehatzea, baina bueno, eta beste konkista espedizio guztietan erabiltzen den armamentu iaia berdina. Armaz goraino joan ziren, eta gainera gehienak Euskal Herrian egindakoak. Deba Baiaran, Bilbon, Markinan, segara hartan, Espainiako imperioaren arma hornitzaileen nagusia, Euskal Herria zen, eta batez ere, baiara horietan. Eta pizka eta horrera egiteko, eta gen interesgarriagoa historiaz aparte da, horren inguruan sortzen diren diskursuak. Espainiako partean, ba, komisio hau sortu dute, oroitzeko eta ospatzeko bosgarren mendeurren hau, eta, bueno, ba, ez dugu bena, orain azalduko zein duten eta zein guten, ze dira ekitaldi pillo bat, dena diruz lagunduta eta inkluso zergetan ere onura fiskalak eskaintzen dituna. Halako bilerak ite dituzte eta ikust lehen aipatu bezala, militarrak ere mai horren buru dira. Adibidez, orain dela ja, pandemia tarteko aztuiten ez, baina Getaira etorri zenean Elkano itsasontzia, bai, armadana, herriz-herri, hango kofradiatan eta etxasportutan bilerak egiten egon zana, hori pixkat hango jendea konbentziteko eta parte izateko da, mai honen ezkerrealdean dagoen almirante hori. Osea, armada bera da hortan aritzen dena, inongo, bueno, lotxarik gabe, esan behar nuen, hau lotxarik ez dakate, hau zuzenean lotzen dute haien proiektu imperiala eta batez ere, ikusten dute, eta zuzenean esaten dute, armada, Espainiako armadak lortu duen garaipen, historian garaipen garrantzitsuenetako bat. Munduari bira eman izan eta horregatik, ba, Espainiako armada zuzenean parte hartzen du. Bueno, oda, Getaiko koroa Madrilera egindako bidaitxo bat, Elkanoren inguruko erakusketa baten parte hartzeko. Eta, bueno, zintzu dauden lehen lerroan, pues, bakizue. Nondi dator eta ja honea datorrita. EAN ere, pues, ospakizunetan murgilduta gaude, ekitaldi pilo bat antolatzen egin dela, Elkano fundazioa da, pues, sortu duten infundazioa, eta horretik sortzen egin den, ba, ekimen pilo bat, diru publikoz lagunduta. Eta hori guztien, desgarria da nola sortu zen, hau da 2017ko, bueno, ba, parlamentoan, han eztabaidatu zen, eta han onartu zen. Eta hau batez onartu zen, gainera, ba, erakunde publikoak mendeurrenari garrantzi estrategikoa ematea. Euskal Herria, ez dakit Euskal Herria erabili zuten ala Euskadi, mundura zabaltzeko Elkanoren figura baliatzea adostu zuten. Hau, proposatu zuen PSOE-ko Jon Azkue Manterola, getariarrak, eta hala hau edira haren hitzak zergatik babestu behar zen, eta zarrik abiatu behar zen. Gaur egun mundu bira horren bosgarren mendurrena, astronauta beste planeta batzutara joetaren parekoa da. Eta hori ez bairi gabe, aukera paregabea da Getaiaren zat, Gipuzkoaren zat, eta Euskadiren zat, Europan eta munduan ezagun egiteko. Eta bendatzen honena. Oraingoan, Elkanoren izenean zenbait produktu eskein ditzazkegu. Ala nola, Arabako Errioxako ardoa, Getaiako Arabako eta Bizkaiko txakolina, gure zagardua, arrain kontserba paregabeak, eta idiazago gazta. Ondela 500 urteko pasarte bat, nola biakatzen dugun, ba, turismoaren izenean, turismo maravillosoaren izenean, ba, amu bat. EH Bilduko Estitxu Breñasek aldiz, gure iritziz, Getaiako Elkano marineraren bosgarren mendurrenak garrantzi estrategikoa du Euskal Herria mundura zabaltzeko.
Eta horregatik uste du gertakari hau oroitu eta babestu behar dela. EAJ-ko Agirre Arizmendik aipatu zuen Urdaneta, Legazpi, Okendo, Blas de Lezo, baina onerako, zen dute, hau gutako beste bat da, hauek bezala. 73 parlamentari dira, ba, 73 bozkatik, 73 bozka alde. EAJ, EH Bildu, PSE, Elkarrekin aldugu, PPek eta UPYdek eman zuten baiezko bozka, eta onartutako testuan, zein alderdien hitzartzetan, ez da Elkanok Espainiako Imperioaren zerbitzura eginda egoari buruzko, ez da aipu kritiko txiki bat berare agertzen. Eta segurazki, ez duten beste ikertu, baina historiaren, historiako hain garai ilunetan, edo ilunekin lotutako pasarte baten inguruan, nek estopatuko dugu hau bezalako kontsentsu bat. Ze, hori beste personai batzuekin edo beste kontu batzuekin gai ateratzen denean, beti sortzen dena labait eztabaida, beti dago abotz pizkat esatzen da, bueno, agian loreatu beharrean, agian bestera batera ere ikusi beharko dugu. Hemen ez zen erralakorik izan, ondoren sortu zen Elkano Fundazioa, hori dira hasiera batean patronatuan agertzen diena, Arantxa Tapia, nola ez, Arantxa Tapia gustetan dago, Bingen Zubiria, Markel Olano, Denis Itxaso, eta gero Getaia eta Aurola Kostako ordezkariak, Espainiako mezuen ez gara asko zentratuko ez luzatzeko, pues, militarrez jantzita, omenaldi hasiera emateko, Elkanoren espedizioa Espainiako armadaren aparteko balentria izan zen, hori izan mezu negozia inaugurazioan. En Exploradores no nos gana nadie, Cristóbal Colón, Hernán Cortés, Elkano, hola, ya humorea sartuta, ze puto amoak diren azpimarratzeko Itxas Museoen Fundazio Nagusia Espainiakoa. Andaluzian ere beste hanka bat dago, eta han ere ez dakate inongo zerarik, zuzenean turismorekin lotzeko. Oda, Fitur turismo bilkura famatu horretan, Andaluziako partea, hor dago Juan Marín, dela Andaluziako lehendakari ordea, Ciudadanosekoa, eta turismo sailburuak, eta tartean dago Getaiko alkatea, eta Elkano Fundazioko beste ordezkari bat, eta hor, aipatzen dutenez, la Junta pretende ofrecer productos turísticos novedosos en torno a esta conmemoración y colaborará con la Fundación Elkano para que permitirá elaborar un itinerario turístico-cultural Getaria-Sanlúcar de Barrameda, complementado por visitas culturales, gastronómicas y actividades de naturaleza. Bueno, oye, que esto te ñungo zeharik zuzenean gaur egungo interes oso terrenaletara ekartzeko kontu guztia. Badakizue Andaluziako Juntan ere Vox ere badagola, eta tartean berak proposatuta onartu zuten garrantzi estrategikoa ematea Amerikako aurkikuntzari eta ondoren egindako beste balentriei munduari bira ematea kasu, hau testualki irakurtzen denez, garrantzia emateko sortua. Espainiako historiaren giltzarri direlako. Haiek ez dakaten jongo lasurik konta hauekin. Hau da, Getaiko udaletxe horrean dagoen estatua, Espainiar nazionalismoi beti baliagarri izan zaio Elkanoren figura. Eta estatu hau, eta irudia, ikustu duzu denak taxi bat gelditzen, ez da? Estatu hau jarri zuten, 1937ko Uztailaren 25a, badakizue zer den, Getaia ja fasisten menpe zala, udalbantza frankistak ondorengo erabaki zuen, bi gauza. Fasisten altzamenduaren urteurrena zela eta Francisco Francori atxikimendu telegrama bat bialtzea, eta horrekin batera Elkanoren marmolesko estatua herriko plazan paratzea. Gaur egunen arte dagoen estatua hau. Eta Voxek egiten ditunean hauteskunde kanpaina da, beti geldialditxo bat egiten du, haien mierdak zabaltzeko. Besterik gabe, ez dugu arkamenik eskatu, egizu tirabire izan zutela Mexikoko presidentearekin, Obradorrekin, barkamen askatzeko eta bar, haue, barkamena baino, baina bintu ze, komparazio egiten du. Ez dugu Mexiko konkistaren gatik barkamenik eskatu, baina Elkanoren mundu bira ospatu ingo dugu. Haiek ez dakate loturarik dena boltsa berean sartzeko. Munilla, munilla kerietan, hau da, horrela irudikatzen da Elkano. Elkano da ezeita dagoena.
hor ba Shakespeare eman zezakeen, ezta? Ba, eta horretan Olanok aipatu zuen, hau da Balentziaga museoan egindako ekitaldi baten irudia. Elkanok ordezkatzen du euskaldunok izan ginena eta gaur egun garena. Eta Urkulluk aipatu zuen, ausardia, esfortzua, talde lana eta helburu eta ideial batzuekiko leialtasuna. Gaur egun badakigu mundua borobila dela, baina gure enpresek munduan zehar dihardute aurkikuntza berrien bila, eh? Zeitz joko polita, gure herriarentzat aukera berriak bilatzen. Baina nondi sortzen dira kontua, ze badakizu politikariek horretan ez dutela denbora inbertitzen, aurretik prestatzen dizkiete mezuak. Adibidez, Bingen Zuberiak berak, orain kultur sailburua zana, elkarrizketan eta aipatzen du, ke balores te sugiere, erderaz dago. Elkano eta Mundubira. Por un lado el de la valentía y la aventura, y por otro el del trabajo. Si quisiera compararle con alguien, lo haría con los representantes de nuestras empresas de hoy en día que viajan a Europa y al mundo entero en busca de trabajo, negocios y riqueza. Oroitu itzauek. ¿Vale? Hau da, Elkanoren lehorreatzea ospatzen da, eta orain mende horren honetan, hasi da ospatzen Elkanoren itxasoratzea. Naiz Andaluziatik izan zen, ba, Getaian egiten ari dira tarteka, posalako jaiegun moduko bat. Eta horretan, alkate Aritz Alberdi EH Bildukoak, hala aipatu zuen. Helburu ekonomikoarekin hasi zenak, helburu ekonomikoarekin hasi zen bideiak, ondorio asko zere handiagoak izan zituen. Mundubira osatu izana, kultura baten isla da. Euskal nabigatzaileen kopuruagatik, ontzien jatorriagatik, horregatik diogu Elkano eta Mundubira herri baten, gure herriaren kulturaren adierazle direla. Getaikona eta Euskal Herriko arena. Hau Elkano fundazioak esaten duna, Elkano bera eta burutu zuen balentria ezagutzera eman dituten proiektua koordinatzeko. Hau da, historialari bat, ba ikuspegi historiko eta diskursoren egile eta dibulgatzaile nagusietako bat, Euskadi Irratian tarte bat daka hortaz hitz egiteko, Donostiako Ontzi Museoko zuzendari zientifikoa, Pasaiko Albaolako faktoriako ikerketako burua, Xabier Alberdi zauztarra, pues hoize, Elkano gaurkoa balitz, izango zen, hoize, adeiko burua, edo korta arraunlariaren parekoa. Hau da, Daniel Zulaikak Elkano Fundazioaren inguruan atera duen liburuan, eta hor bertan aipatzen du, bueno, Elkanoren ezaugarri garrantzinetako bat, ekintzaia, izatea, egunik hiltzen naizenean, ni nahi dut jartzea Asier Lopez ekintzaia eta abentura zalea. Iruditzen zaiz zoragarria. Ez du zer esaten, baina geratzen zara mundian. Eta gainera, ekintzaia zenez, gaztea zala bera, erabaki askoren artean, erabakizun, gerrara mentura bila jutea. Esan behar da hola. Ni joan nintzen, Ipar Afrikara konkistatzen laguntzera, ba, ekintzaia naizen ezen egeratuko Getaian hor, zera, dametan jolazten, zeu zer egin behar nuen. Hortxe dago, horren azalpena. Bueno, lehen aipatu dut, Alba Olare honetan oso sartuta dago, por zirto, hain dela gutxi itxi du museoa, ba, zera pandemia batik. Eta, bueno, bukatzen dutenen, inoiz bukatzen dutenen, horren egiten nahi direne itxasontzia, ondoren datorrena da, Elkanoren itxasontziaren erreplika egitea denok ordainduta. Beste bat, Xabier Aldalur, da fundazio, Elkano Fundazioko asesora tzaile edo bueno, laguntzaietako bat. Bueno, ba, eurozentrismo ez dut oso ondo labur biltzen duena. Se puede decir sin equivocarse demasiado que aquella primera vuelta del mundo fue uno de los mayores logros de la humanidad. Amplió la mente y el horizonte del pensamiento. Claro, hau zu, kontatzen bai esu Mapuche bati, ba, emango izun lehen da iziko erantzuna, zein da? Edo Filipinako jendeari. Edo, nola? Ikaragarria da, eta da niretzako mingarrena, ze erraz, ba, bueno, hori, oraindik oraitzen garenak, 1982ko kolonen, 500 urteko mendeurrenan arira, sortutako diskurso, eta zorionez, Ego Amerikako eskerreko gobernuak eta batez ere jatorrizko berriek horri nola eman zioten buelta, nola sortu zen beste diskurso oso bat eurozentrismo kasposo horri
ba, buelta ematen, ba, nola gaur egun ere errepikatzen diren, ba, diskurso eurozentrista horren terminologia, baina naturaltasun batekin, nik pentsat, asaldatu egiten nagoena. Hori da, honekin, honek hien flipatzen nagoena. Ni irentzi ditut, ez dakit zenbat itzaldi hauek antolatutakoa, batzuk interesgarriak, bea. Ja, behin sartzen zaherean autopista batean, ze erraz naturalizatzen den, hoize, ba, aurkitzaile, esploratzaile, enpresa gizon, eta alako gauzak. Eta, bueno, ETB, pues, horrela esartuta dago, eta abitu. Marinel bezala abiatu eta aurkitzaile bihurtu zena. Aurkitzaile, por cierto, Elkanok ez zuen ezer aurkitu. Ez errez. Izango zan, magaia ezek aurkitu zuen, berak gidatu zuen arte, baina gero Elkanok egin zuen bidei guztia portugesek aspaldi egiten zuten. Baina eskerretik ere bai, eta hau da hemen, bueno, interesgarrena honetan. Ze eztabaida falta edo gatazka falta dagoenean, ba, gaientzen dena beti da mezu nagusia. Hau, Mario Zubiaga, ezagutuko zure gehienak, pues bueno, Elkano, Legazpi, Agirre, Ordaneta, Okendo, Txurruka, bugu, espainolen eskutziko dugu, alegia. Zein behar dugu, ba, gure historia, munduaren historia unibertsalean hemen jaietako horiek utzi balitugu espainiar nazionalismoaren esku, geure, inbarko ditugu eta nola baita bideratu, ezta? Bueno, bide hori lantzen ari dira, zenbait lekutatik. Berriki, ba, Kaitxaparte filosofoak ere idatzi du alako, bueno, lan zabal bat, eta interesatzen bazaizue irakurri, segia zen, ba, bueno. Euskal Herriko heroia asmatzea eta gorazarre egitea proposatzen du lan hortan, luze joko luke azaltzea arrazoi historikoak, baina eskuinan agertzen dien definizio horiek dira Elkan hori atxikitzen dizkionak. Alegia, hau da, eskerretik, hau dena eskerretik egiten du, plantamentu internazionalismoa gaur egiteko, jatorrizko herriekin bat egiteko, bukatzen dago, esaten, Elkan zela ez konkistatzaile, ez abagintzatzaile, ez koroaren zerbitzari, imperioentzat deseroso, desobedientea, lehen da iziko desobedientea, inkluso, ze, bueno, luze da saltzen, baina inkluso Tomas Mororen liburuaren aurretik idatzi zuela berak beste mundu ikuskera moduko bat. Luze da saltzen, eta genez da ulertzen, baina horti tiraka, fidagarria, rebelde, garbia, bete-betea, tolesdura, politikori gabea, kapitain demokrata, praktikoa, apala, gardena, gupa dakagu humorezko saio bat argian, berandu egi, eta hor, nire kide bateko zondo aipatu zuen bezala, hau da, Elkanoren amona. Azkenean, nahiz eta ikuspegi aldatu, bukatzen da, beti, nolabait, geure eginez. Zer bestela zer gertatzen da, eta hemen dago muina, ba, gatazka sortzen dela. Hau, ez da behi dago, getare irara ametan batzu, zer getaian hau bizi da, barru-barruti, nek ez topatuko zu, oen dela bosten urteko personai bat, nalako atxikimendua gaur egun, dunik. Nik ez dut esterik ezagutzen. Eta, karo, beste meztu honekin, azten baldin bazara, ja, autopista bat montauta dagoela, Eusko Jaurlaritza, fundazioa, ez da, eta pizkazu hortik ateratzen bazara, pues bakizu gatazka izango dela. Eta gatazka, eta boto bilketa, edo gatazka, eta beldurrak, pues eskuti batzutan, pues bakigu. Beste, bueno, ba, horrek politika egiteko eretan ere, ba, eragin zuzena izaten duela. Eta ez da bidan ikuste, ba, hor dagoela. Horren aurrean, ba, Elkan Obira sortu genuen, eta lehat nik uste lehen da biziko aldiz, publikoki, besteleako ikuspegi bat ematen dena, ba, Elkan on kontu hauen inguruan, eta, bueno, hor, ja, esan luzatuko eta bukatzeko, ba, hori aipatzen ditugu, posalako kontuak, ez tabidarako eta jakintzerako tresna izan behar duela historiak, hori, ba, historiaren funtsaz dela inoiz balentria handien kontakizuna gogoratzea izango, beste gauza bat dela zeregin nagusia. Politika kulturalen eredua argudiatzea, ze beti da esku pribatutara diru publikoa pasatzeko, bueno, alako politiken inguran ere noizu etitzein barko da, eta laro gaita mabiko mendurren ospakizunak eredu oso gona dira, Espainiako estatuan ze izan ziren, eta ze txantxuiok ere egon ziren horren arira, edo nola dena bukatzen den turismo hori bideratuta. Bueno, hortaz ere hitz egitea badago, eta hoize, ba, idazleek idatzitako historia gaur egun modu kritikoan aldarrikatzeak, ba, proiektatu nahi dugun, etorkizun,
justu eta hobe horretan ba, berriro akatsak errepikatzera garamatzala. Eta hoize, eta norbait, edo zerbait aldarrikatu behar baldin badugu, edo aldarrikatu agien ez da hitzik egokena. Ba, lehen lerrora ekarri, eta hoiei lapurtutako bosgora gaioa, eta izena, eta izana, norbait jarri behar badugu lehen lerroan, pues hori dira historia hegemonikoak, irabazlek iatetako historiak, asturara zigortutakoak, eta horiek oso zehatza dira kasontan, lehenengo jatorrizko herriak, horietan bereziki emakumeak, ze karo, orain aipatu du, itzaldi honetan aipatu dugun 1989 gizona dira, gizon txuriak, protagonistak, biktimak, nagusiak, inkluso beraiek ze pena, ze penuria pasatu zuten itxasontzian, ze gozea, dena dira protagonistak onerako eta txarrerako. Emakumeak, pues, tarari. Eta jakina, ba, imperialismoaren kalte zuzenak sufritu eta sufritzen dituztenak. Ze 500 urteko historia ez da oso zaila eta momentu feministako zondo egiten du urte hauetan eta arrazializatuen zarea eta bat. Ba, aritik tiratzea, gaur egun zergatik etxeko langile interinak direnak, zergatik diren prekarionak eta ezin den beren jatorria, ba, ez da ikerketa sakonekin behar horren bueno, muinera juteko, ezta? Ba, hortaz ere, pues badugu ze esanik. Bueno, hau ez dira, pizkat, babestu zutena ekimena. Eta hori, ba, bueno, lehen aipatu du, 1982ko Descubrimiento de América, Encuentro entre Culturas, hori izan izenburu nagusia, eh? Hoben ikusita, baina, berriro, kulturen arteko topaketa erabiltzen da, eh? Kulturen arteko bideak zabaldu zituela bidei honek. Hori aipatzen da testualki, eta aurkikuntza, adibideak erakutsi dizkizu, eta bestaldean aldiz, ba bueno, garai hartan sortutako jatorrizko herrien herri batzuei esker, eta batez eskerreko zenbait gobernu batzuei esker horri buelta eta diskurso berri oso bat sortu zen. Bueno, hau, Filipinetan ere ospatzen ari dira, baina logoan jartze dutena da lapu-lapu magaia ez hil zuenan irudia. Uste ez hil zuena, ze hori ere haiek erabiltzen dute historia bere interesetako. Da, dementziala, bai, nahi duten interpretazioan ere ustez, baina, bueno, berdin da. Da, nola aldatzen den, norberaren ikuspegitik, historiaren ze aldetan jartzen zarenen arabera. Eta batzuk ez dute hasten. Ze, agian hemen, pues bueno, hori pasatzen ari da. Baina Txile nola ondian pandemiaren aurretik alako altxamendu, goen berriro zeira, alako borroka eta, bueno, mobilizazio sozial handiak, ba, Patagonian, bueno, Punta Arenas inguruan, erabili zuten pankartetako bada hori, 500 urte guk ez dakago zer ospatzeko. Lehen bezala, no tenemos nada que celebrar, 1982ren harrera hori izan zen lehen nagusia, ba, berriro erabiltzen ari dira, magaia ez talkanoren, bendurronen harira, jatorrizko herriek, ba, hortan ez dutela zer ospatzeko. Eta, bueno, berriro, movimendu feminista, ba, gai honi, heldu dion bakarrenetako bat izan da, eta baita, bueno, oda horriaren 12ko kartela, oen dela gutxira bile dutena, adibidez, elkano tartean, eta movimendu antirrazistak ere, guk gaiekin pizkate elkarlanean, alako mapeo moduko bat, batzuk erabili ditut nik itzaldean, ba, bueno, urriaren 12 heltzen denean, beraik ere detetatzeko, guzgur inguruan, ze kale, ze estatua, eta bar, ba, bueno, ba, mapeatzen ari dira, ba, gai hori lantzen ari direlako. Eta bo, ja pasatu naiz, 15 minutu. Zik, gaur utziko dut eta berria pizkatitzen dezakegu, non artean txapauta gero, bale? Zuena da hitza, nahi behar zuen zerbait komentatu, kritikatu, egurtu. Bai, eta beste batzuk emakume bat izan zala. Bai, Kano Fundazioan artikulu baten hor zaiatzen dira batzuk hori esaltzen. Bai, Maialen zena da, nola, Elkanorekin batera munduari bira eman aurretik, portugesen zerbitzura, zonalde horretan, ibili omen zen ez zonalde horiek, horien konkistetan, han hartutako esklau bat, Malasiarra, hartu, orduan ja, hemendik Portugalera, ja munduaren erdia esklabok egin zuen,
gero, bestaldetik joan zirenez, eta itzuli zirenez area, magaia ez zuen lortu berriro punto horretara hilda arte, horregatik ez zuen lortu mundu hori bira matea, baina esklabo bai jarraitu zuen, eta gero ihes egin zuen gainera. Aukera izan zuenean, hango Zebuko jendeak, espainolen aurka altzatu zenean, berak aprobetxatu zuen, martxa egiteko, orduan esaten da, agian, bere esan daitekeela, bi txandatan, baina munduari huelta mazioan amena. Eta, bueno, anedotak. Beste batzuk inkluzatu dute, behun tapiku urte lehenago txinatarrek, mantziketela huelta. Zagu bat izatea ere, berezia da, ez da, aldarrik hartu beharko dukete, igual ez. Bai. Bueno, ez dakitala izan zen, ala ez. Testu ingurua guztatzen zaige jo. Gero, ikuste dituzu itzaldiak eta antolatzen egiten gauzeta, eta dena da, gizon txuri Europarren ikuspegitik, ze gertatu zitzaien. Hone etorren entorrela, armen inguru, erabilitako armen inguruko, alako itzaldi luzea da antolatute. Eta hau erabiltzen zuten eta bestea. Eta gaizotasunei nola egiten zieten aurre, hau eta beste eta hau. Eta itxasontzia nola montatzen zituzten. Dena zan, badazkazu protagonistak, eta hau bere inguruan ze gertatzen dut dena. Beste guztia, kanpo. Orduan ikuste dut hor dagoela kontua, eta alako detaiekin, agerian geratzen da, bai, beste begira da batekin, zabaltzen dela historia. Baina... Galdetzen zela, jakin nahi nuke, zerrendu ditugu mito pila bat, ez, juntzea banan dizmuntatzen, ea gertzen zegun, Euskaldun maia mito hon bat, ola, referentzia zegoen, akabait, izini da, nahi bi okurritzea ezkit, biak eskaxak, bai? Katalina Erausok, azkenen, generaldetik anetan, noraiteko irakurketa izan zakean, nio bero, maputxe pila gertu zitun. Eta Lope Agirrek, noraiteko insumizioa, zion, gutun bikain bat emitatuz, baina psikopata da zen. Orduan, horrengo itzaldia oinatik dakat eta hortaz hitz egin behar dute, han maite dute. Batzuek. Eta ean nor baita jatzen da? Ez dakit. Zer gainera jartzen garenean eskizito, ja azten garen hitz egiten, herri gisa, ni ja zai egiten zait kokatzen, hor. Zer ja da oso autopolitikoa da. Eta ez dugu bat egingo horretan, regatik interesgarra irutzen zait kontu hau, erakunde publiko-politikoen bultzada dagoelako atzean. Bestela izango zen, ez tabeida bat, balegazpi, zer, edo beste hau, eta bueno, interesgarria guztetzen eguna, baina ja, hartzen duzunean, alako ikur bat, herri giza, ordezkatuko zaituna, horria suabe. Ez dakit Euskal Herriko ere zerkia izan behar dugun, zera, Ernikako albola, ni ez nau bat ere mugiarazten, ulertzen dut beste batzui agian bai, ni ez, baina ja da ez da behar, bueno, ez da behar. Ikurretan bituena historiaren irakurketa bezala, garai borroko armaturaren inguruko komentakizuna bakarra, egon galda? Nola esango da bakarra, ezinezkoa da. Eta honetan, niretako garrantzitsuna, eta ja, lorpen handi bada, alako itzaldiak eta alako mezuak, bere maian, zabaldu izana. Gero Getaian jarraitu nahi dutela omenaldi horiek egiten, gero jarraitu nahi dutela Elkano... Bakoitza jakingo duz egiten duen. Oen, diru publikoa eta bultzada politikoa atzean dagoen bitartean, kritika nik uste zorrotze zen behar dela, beste batea pentsatzen dugun aldetik. Baina gero, ez dakit, ni Katalina Erausorena ulertzen dut. Baina maputxekin bizizan nahizen aldetik garai baten, beti tortzen zait hori. Ezin dut. Baina ulertzen dut. Ez dakit. Erregeak eta beti dira goi klaseko jentia. Zaila da, zekaro, eltzen zaizkigun referente hori beti dira klase jakin batekoak. Zaila da. Asko ze referente modernoak etortzen dira beti burura, eta depende ze movimendu politiko batzuk aldarrikatzen ditu, hildo horretatik joan dien, ez dakit, ez dakit zein da, Mikel Laboa, jarriko dugu, ez dakit. Normalean gainera, konkistatzaileak, militarrak eta lakoak izaten dira referente guzti horiek, ez? Gero, irabazlek idatzitakoak. Paisak, edo... Irabazlek idatzitako historiak eure egiten dugulako. Hartu genezakeen eta Legazpiren estatuaren partez jarri Jose Rizal,
ba, espainolei aurre egin ziren ta antolatu zuena ba resistentziaren zera edo oraindik eta hobeto Legazpizari garela, pues garai jatorrizko herrien nolabaiteko ba referentzia egiten dion zerbait, hori bai izango zela ekarpen polita. Baina non les diren gureak eta horiek ez duen saltzen eta horrek ataska sortuko duen herrian agian, pues jarraitzen dugu bestalde batera begira edo gatazkari gabe nik uste alako gauzak norbaiten planteatzeko gatazka sortu behar da. Eta gatazka da, pues, hasieran ideologikoa. Eta ni gustatzen zaidana estatuen eraiste hori da, ezinbestean jartzen duelako eragile pilo bat hortaz izketan. Ze bestela ez daite egiten, da pasatzen juten da. Eta hor da, pues, gure paisaiaren parte erabat naturalizatuta. Baina, hor behar da. Eta hurrengo hitzaldia antolatzen dugunen, haien hitzaldia egin beharre, pues, hemengo atzeko aldera joan beharko genuke, eta powerpointa beharrean pues, soka luze bat ekarri. Nik uste hori, oraindik eta eztabaida ideologikoa pizteko, asko zera eginkarria izango zela, ordu beteko txapa baino. Baina, egin behar da, eta, bueno. Bilgune feministako ekin batera egin genuen beste hitzaldi baten, batek galdetu zuen, eta zein ekin behar du? Ez? Guk egin behar dugu, ala egin behar dute guk esan nahi dut, kasu hartan, ba, emakume txuriek. Ala izan behar dute honea bizitza etorritako bueno, pues, imperialismoaren ondorioak edo kalteak zuzenean pairatu dituztenen oinordekoak eta hor egun ere pairatzen ari diren horiek. Bueno, hori ez da behar interesgarriago erudzen, zait. Naiz eta nik uste, gure eginkizuna ere badela eztabaida hau planteatzea. Eta eztabaida planteatzea baldin bada estatua botatzea edo kaleen izenak aldatzea, ba hori guk ere egin behar dugula. Ba, Belgikan eta ba, esan bai lekudan. Herrialde anglofonoetan izan da, Black Lives Matterren mugimendua, pues, hor eragin handiago izan duelako. Eta batez ere, ba, jatorri beltza duen jendeko puroa handia baldin bada. Ze haiek dira hori bultzatu izan dutena lehendabiziko momentuen, ez da gero batu den, jende pilo bat, estatu batutan, jatorrizko herri pilo bat ibili dira hortan. Baina, hemen, ez, hemen, hau da, desertua. Hemen, eztabaida hau, bekenduta mugimendu feministak eta razializatuen sareak egiten duten eta alako hitzalditak, eztabaida ez da dago. Eta Espainiako estatuan, bueno, ezerre. Hor, ez da ezkerretik ere. Edo Portugalen, eh? Portugalen ere ospatzen ere dago. Oraindik ez dugu egongo da, agian, ni pentsat ez dute ezagutu. Filipinetan, bai. Baina, karo, beste ifrentzuan daudelako. Eta beraien historia, beraien eran ere kontatzen dute, ze Filipinetako presidentea, ez dakit ezagutu duzu edut arte, pues, adibidez, proposatu zuen Filipinak izena aldatzea, Filipina datorrelako Felipe, Espainiako erregearen, omenez, Legazpiren garaiko, ozea, emperadorea zena. Alako gauza esatezu da, jo, ez, tipo, ez, antiimperialista, bero da, bueno, ez dago nondik heldu. Eskuinda, racista, ultrakatoliko, eta, bueno, pues, historia nire erabiltzen duten, haien nazionalismo ikuspegi murritz hori indartzeko. Eta hortik aurrera, ba, jatorrizko herriak, hor bai. Ego Amerikan, eta Erta Amerikan, hor beste, eztabaida beste maila bada, ja gobernuan, inkluso zaudenez. Bituz eztabaida montatu zen bere garaian, ez dakit horituko zaudeten, ba, Chavezen garaian bota zutenean, ez dakit zintzen, Kolon, edo, ez du baiet. Bueno, teleberri guztietan irekiztun albistia izan zen. Edo, Obrador, Mexikoko presidenteak esan zuenen, agian, Mendebaldeko herriek egin beharko luketena da
berplanteatu eta agian barkamen askatu egindako sarraskeagatik, bueno, zen bat eta zen, bueno, erori zitzaiona, pues ez daka izenik. Txabandik ere, ikutzen dutenean hori, mintzat Espainiako estatuan, eta Frantzian iguala, eh? Dugu aipatu ipar Euskal Herriko kontua, baina Frantzia, dies, bigarren gerra mundiala, edo lehendabiziko gerra mundiala, urrun jungabe, ikutzen duzunean hor pizkat zuntza, ateratzen da barruko txobinismo hori. Historia urruneko kontu bat ematen du, baina gero ekartzen duzunean onera, eta zure interesak ez baian jartzen dituenean, ba, gero, orateatzen da, barruan dara mazu, deno dara magun muztro txiki hori. Ba, interesgarrena izango zen, ba, gure planteatzea, gure buruari, pues, ze harremana dugun. Kasu honetan, nik planteatu dut ondare, bueno, espazio publikoan dagoen ondare horrekiko. Guda, 36ko gerran, errekin lotutakoak ere, egongo dira, eta beste maila batekoak. Eta gora dira oraindik ez, bueltak ematen. Baina atzera junda, zenbat eta zenbat dagoen. Eta batez ere hori baliatzea, gaur egungo egoerara ekarrita. Ba, movimendu feminista egiten egin bezala. Ez, bueno, GKE bat bezala dugu, kenduko dugu hau eta jarriko dugu beste hau jatorragoa. Bai, baina horrek, nik uste dut balio behar dula, ekintzaile balio behar dutela, pues, gaur egun hemen eta orain kolonialismoen ondoria bizi edo pairatu zituztenen bizi baldintzak hobetzeko edo behintzat horiek ere lehen lerrora ekartzeko, ze gaur egun ere hirugarren edo laugarren lerroan daude historia ofizialen egon ziren bezala ze. Emakumeak, jatorrizko herriko jendea eta gaur egun horien oinordeko herrialde horren oinordeko adienak. Hor badago ondi tira. Eta uste dut hor mugimendu feminista asmatzen nahi dela. Baina, beste hankasko nik uste falta diela. Ze, ba, hola, ze? Etziko dugu, ze esategu jefiak. Zuei.